Kabi baten azpian bi arrautza daude, eta arranoa gerturatzen da. Ze ondo, janaria nire umeentzat. Ze beldurra jan egingo gaituzte. Ze gozea, itxaroten egoen. Jan egingo gaituzte, lagundu, lagundu. Bapatean, zientzialari bat etortzen da dordokak salbatzera. Dordokak arriskuan daude eta salbatu egin behar ditut. Zientzialariak orduan, dordokak hartu eta bere laborategira eramaten ditu. Ze pena, orain nire umetxoek ez dute janaririk edukiko. Orain, Naiara zientzialariak bere laborategira eramaten ditu Sami eta Kapi. Baina ezin ditut arranak janaririk gabe utzi. Ze gozea, janaririk gabe egingo gara. Horrela, Naiara arranoei janaria eramatera joaten da eta arranokumea bere laborategira eramaten du.